Igande honetan, Durangarrok bi alternatibaen artean erabaki beharko dugu. Durangarron arazoei kasurik egiten ez dion elite, bati boska eman, ala la urtetan gure arazoan konpontzeko prez agertu den koalizioari boska eman. Eta benetan dinotxuet oso garrantzitsua da joatea boska ematera. Ba hor, lehen esan dudan bezala, Ez da bakarrik di lau urte barru nor gobernatuko den, ez da hori bakarrik jokoan. Dau ze modelo, zer nahi dugu gure etorkizuneko durangora. Horregaitik, argi eta garbi esaten dizuet. Si no, vamos, ellos ganan. Baina hau, hau ez da Durangon eta Durangaldean bukatzen. Igandean, daukagu jokoan Euskal Herri osoa.